Gaur, prentsaurreko honetan, Bizkaiko Foru Aldundian egindako ondarearen gaineko zerga barria aurkeztu nahi dugu. Bihar aurkeztuko da proiektua Euskadiko Zerga Koordinaziorako organoan gainerako erakundei gaur goizean bialdu ondoren. Gure proiektuaren oinarrizko premisa da gehien duenak gehiago ordain dezala. Zerga honen lehentasunezko helburuak honesek dira. Alde batetik, zerga sisteman justizia, progresibotasuna eta ekitatea lortzen laguntzea. Ondareen kontrol egokia lortzea. Tarteko sozietateen bidez eskutatzea eragotzita. Zergaren oinarriak ondasunen benetako balioa islatzen lortzea. Eta IRPF-ren eta zerga honen karga bateratua zergadunen benetako errenta eta ondarearen araberakoa dela bermatzea eta konfiskazioa ekiditea. Ondarearen gaineko zerga barriaren eraginek ekonomikoa. Honesek dira zenbakiak. Alde batetik, 2011ko ekitaldian 45 milioi euro bildu dira eta 5.575 zergadun izan dira. Eta 2013 urterako barriz, espero da 7.500 zergadun izatea eta 75 milioi euro biltzea, beraz 20 milioi euro gehiago.